desi hori sentitu, nahi hori sentitu, eta aldi beren ere, nik uste dut oso konstiente izan naizela, edo beti defendatu dutela, ama izatek behar dula benetako nahi bat. يستهدفوه قبل شوي في دير البلح. طلع Bilboko hainbat kale eta auzotan hala nola Deustun, Santu, Txuntxurdinagan, Indautxun edo Basurtun zuhaitzak mozten ari dira, kaleak berritu eta hirigintza plana gauzatuz. Udalak Twitter sare sozialean duen kontu ofizialaren bidez adierazi zuenez, Agirre lehendakariaren etorbidean zuhaizti aldatzen ari dira kalea berritzeko lanak aprobetxatuz. Udalaren arabera egoera txarrean zeuden, sustraiak batez ere, bera segurtasun arrazoi bat izan da. 128 zumarren erdiak moztu dituzte dagoeneko. Hala ere ekologistek zalantzan jarri dute kale horretan dauden zuhaitz guztiek gaixo jarri izana. Inguruko bizilagunak kexu dira eta Marta Olazabal beze hiruko ikertzaileak ekintza klimatikoan eta hiri egokitzapenean adituak ere adierazi du zuhaitza funtsezkoak direla hirietan. Gaineratu du horren evidentzia zientifikoa izugarria dela eta orain zuhaitz berriak landatuko balira ere hamarkadak beharko dituztela ekosistema zerbitzu berberak emateko. Herritarrek diote euren osasuna jokoan dagoela. Horren aurrean mobilizazioak egiten aritu dira zuhaitz mozketak salatzeko. Stop Talea Deustu elkarteak hilabeteak daramatza etorpide garrantzitsu honen eraberritzak egarritako zuhaitz mozketa salatzen. Orain gainera udazkenan gauden arren uda dirudi, izugarrizko bero egiten ari da Bilbon. Badaintzat hartu behar da zuhaitze funtsezko zeregina betetzen dutela alderdi giltzarriak arautzeko eta hiriak espazio bizigarriago bihurtzeko. Karbono dioxidoa xurgatu eta oxigenoa kanporatzen dute. Itzalguneak eskaintzen dituzte, partikula kutxakor txikiak iragazten dituzte eta horre guztiak udako temperaturak 2 eta 8 gradu hartan arintzen laguntzen du. Bestalde zarataren aurkako esi naturalak sortzen ditu, eta hegaztientzako babesleku ere badira zuhaitz horiek, hiriko biodibertsitatea areagotzen laguntzen dutenak. Eustat Estatistika Institutuak jakinarazi du 3 lurraldeetako EHUko ikasleen datuak. 2021-2022 ikasturteari dagokionez,
610.503 matrikula egin ziren, aurreko ikasturtean baino 0,8 gehiago. EAEn 4 unibertsitate daude guztira, Euskal Unibertsitate Publikoa, Deustuko Unibertsitatea, Mondragon Unibertsitatea eta Gasteizen ireki berri duten Euneiz. 4 unibertsitate horietatik soilik EHU da publikoa. Eustaten arabera 10 ikasletik 7 izena eman dute publikoan. Parekidetasunari dagokionez ikasleen 154 emakumezkoak dira. Hori bai, aldea dago ikasketen arabera. Esate baterako osasungintzan, gizarte zerbitzuetan edota hezkuntzan 170 emakumeak dira. Itzaz, automoziozko edota industria ingeniaritzan berriz emakumezkoak ez dira ikasleen 110 ere heltzen. Asteazken honetan turismoaren nazioarteko eguna ospatu dute batzuek, baina horrekiko paralelo turismoaren kolapsoaren eguna ospatu dute beste zenbaitek. Kasurako Donostiako bizilagunekin plataforma dugu. Honek uste du gizartea lehenbailen desazkunde turistikoratz bideratzea premiazkoa dela, ikuspegi ekologiko, ekonomiko, kultural eta sozialetik etorkizunarekiko arduratsuak izateko. Kolapso turistikoaren eguna baliatu dute turistifikazioaren aurkako urria iragartzeko. Izan ere urriaren 5 aurrera Donostian munduko turismo erakundaren turismo gastronomikoaren mundu foroa egingo da. Ostera urriaren 23 aurrera turismo munduko erakunde publiko eta pribatuak bilduko dira Tour Espainia komentzian Donostian. Horiek ala bizilagunekin plataformak adierazi du Donostian egingo dituzten bi biltzarrei erantzuna hilabete osoan zehar emango diela. Eta lehenengo data zehaztu dute dagoeneko. Urriaren 22an Alderdi Ederretik irtengo den manifestazioa egingo dute turistifikazioa salatzeko. Plataformak nabarmendu izan du hiriaren turistifikazioak ekarri duela gero eta donostiar gehiagori ukatzea Donostian bizitzea. Turismoak handi batean zerikusia du etxebizitza faltarekin. Bada testuinguru horretan etxebizitza faltaren auzia hizpide dute Bilbon eta Donostian, osoko bilkuretan eztabaida izango diren ekimenak tarteko. Etxebizitza faltari aurre egiteko neurrien inguruan aritu dira. Donostian etxebizitza hutsak dituztenei ondasun higiezinen gaineko zerga igotza onartuko du udaleko osoko bilkurak, ez ustekorik izan ezean. Horren bidez 150ko hazkundea ezarriko da tasan, 2024ko urtarriletik aurrera. Hori bai salbuespenak izango dira, pentsio eta pisu turistikoekin, ikaslei alokatzen zaizkien pisuekin eta zaharren egoitzetan dauden pertsonen etxeekin. Bizkaiko hiriburuan Bilbon berriz hiribildua tentsionatutako gune izendatzeko eskatuko dute osoko bilkuran, estatuko etxebizitza legeak emandako aukera baliatuta. Euskal Herriko mugimendu feministak martxoaren 8an paratu zuen lehendabiziko mugarria eta zaintza greba iragarri zuen. Dagoeneko plazaratu dute data eta azaroaren 30ean izanen da. Bizitzak erdigunera ekarriko dituen zaintza eskubide kolektiboa irmoki aldarrikatuko du datorren greba honek. Pandemia garaian aktibatu zen denon bizitzak erdigunean izeneko prozesua, zaintzaren auzia erdigunean kokatzeko eta gaia herri jorratzeko. Gisa horretan euskal zaintza sistema publiko eta komunitarioa ezaugarritzen hasteko. Lanketa prozesutik abiatuta orain, zaintza eskubide unibertsala dela exigitu du Euskal Herriko mugimendu feministak, eta aldarri hori ardatz hartuz greba feminista orokor baterako deia egin du. Mugimenduaren erranetan, sistema publiko eta komunitario bat plantan ezarri behar da, zaintza sistema aldatzea, den aldatzea izanen delako. Gogora dezagun lehendabiziko greba feministak karrikak hartu zituela 2018an. Urte horretan emakumeek zaintzan, konsumoan, hezkuntzan eta lan arloan egin zuten planto. Orduztik zaintzaren afera paratu dute borrokaren erdigunean eta hori izanen da, hain zuzen ere, azaroaren 30ean grebaren baitan eginen duten aldarria. Estatu Espainiarrari eta bere inguru guztiari, estamentu guztiei,
deia egiten diogu beraien bortxaren, biolentziaren ondorioz eragindako biktima guztien aitortza egiteko. Euskal jendarteak aspalditik itxaroten ari den pausoa litzateke. Jarraitu nahi dugu aldarrikatzen, biktima izaera ez duten guzti horiek estamentu guztien, administrazioko eta estatuko estamentu guztien aitortza merezi dutela, Josianek eta Josik aitortza hori merezi dute, eta ondoan izango gaituzue burruka horretan. Benetan eskerrak, eta bezarkada bana horretzi. Badirudi Donostialdean piztutako krisia baretzera doala. Esiko profesionalek adierazi dute euren egoera bideratzen hasia egon daitekeela. 2 aste luze badira erietxeko zerbitzu buruak ospitale atarian protesta egiten hasi zirela, Osakidetzak 2 lankide kargu gabetu ondoren. Bingen Zupiriak testuinguru horretan adierazi du ez dela Donostialdeko arazoa soilik. Hau da, Euskal Osasun Sistema osoari eragiten dion kontu bat, Osakidetza osoari dagokiona eta beraz, Osakidetzak bere osotasunean aztertu eta erantzuna eman behar dion kontu bat. Azken aldian Gipuzkoako hiriburuan Osakidetzako kudaketa bertikalegia dela salatzeko protestak egiten ikusi ditugu, baina orain 2 egunez ez gaur eta ez bihar bilkurak etengo dituzte. Ikusi dutelako Osakidetzaren baitan badagoela hitz egiteko borondatea eta dagoeneko lehen hartu emana ere izan dute. Telefono deia izan dute Rosa Perez Osakidetzako zuzendari nagusiak eta Adolfo López de Munain neurologia buruak. Beraz, protestaren lehen ideiak eta lehen eskariak entzun ditu Rosa Perezek telefonoz bestalde, baina mahai gainean utzi diote bilera baterako deia eta bizita baterako ere bai. Donostiako ospitalera bertara joan dadila eskatu diote hala egoera bere begiekin ikusi eta profesionalekin batzarra egiteko. Hori alabaikorra gertu da neurologo burua uste du aste honetan ez bada datorren astean bertan joan litezkela erietxera Rosa Perez Osakidetzako zuzendari nagusia bera edo beste goi kargu batzuk. Afera honen erdian Zupiria Jaurlaritzako bozeramailak gaineratu du osasun sailak helburutza duela datozein urtei begira Osakidetzak izan beharko lukenaren inguruko gogoeta bat egitea. Gogoeta estrategiko bat egitea eta hor finkatzea zeintzuk diren Osakidetzak eskainiko dituen zerbitzuak, nun eta nola eskainiko dituen eta zain inbertsio egin beharko diren horri erantzuteko. Bien bitartean esandakoa, ostiralera bitartean bertan bera utzi dituzte protesta bilkura guztiak, hitz egiteko eta negoziatzeko borondatea dutela erakusteko. Gipuzkoako Foru Aldundia zainketa ereduaren trantsizo murgilduta dago. Horren adibidetzat dugu Santa Ana Zarauzko zaharren egoitza, zainketa eredu berrira egokitzeko 2. fasa osatu. Urnietara etorri gera gaurkoan, Agijupens taldearekin, jubilatu eta pentsioduna dira danak, eta orduan, beraien bideo honetan gure babesa eskaini nahi genien, egiten duten apostua alde batetik bizitza osasuntsu eta aldi berean ere pozik bizitzeko apostua guretzako oso garrantzitsua da eta bideo honetan elkarrekin egon nahi genduen. Eta horretaz alatago beste kontu bat ere azpimarratu nahi duena. Ibilbideak egiten dira eta askotan kostaldean egiten dira eta gaurkoan Urnietan da datorren urtean Arrasaten guretzat ere gure lurraldea ondo ezagutzeko aukera bat bada eta beraz puntu bat gehiago beraientzat. Ondo pasa izatela eguna eta gu beraiekin partetxo bat egingo dugu gaurkoan. Gipuzkoako Foru Aldundia zainketa ereduaren trantsizo Donostiako tokiko gobernu batzarrak onartu du Baskulinari Center Fundazioari ematea obra handiko lizentzia Gastronomi Open Ecosystem eraikina erekitzeko hementxe bertan Manteo Zemoria berdegune honetan. Horrek esan nahi du egun edo eta aste gutxi barru obrekin hasiko direla. Goek duen helburua da hiribarruti bat bultzatzea, helburu duen espazio fisiko bat osatuz, eta bertan besteak beste gradu ondoko gedak, produktu eta zerbitzu berriak garatzeko laborategi eta tailerrak, coworking eremua eta erakusketa eremua eta ekitaldiak egitea izango ditzateke. Helburua esango nuke berrikuntza bultzatzea dela. Eta nola hori, zientzia eta ikerketaren bitartez, berrikuntza, produktu berriak, zerbitzu berriak garatuz,
ekintzaileekin lan eginez, ekintzailei lagunduz, eta baita ere gradu ondoko hezkuntza garatu nahi dugu, master berriz, aurre ikusten ditugu 7 master berri bultzatzea, gai desberdinetan, osasun arloan, jasangarritasunean, zentzumenen inguruan, digitalizazioaren inguruan, orduan, jarduera nahiko zabala da, helburua ekosistema bat sortzea da berrikuntza bultzatzeko. 2020an hasi ziren proiektu hau lantzen eta bi ardatz zituzten aurretik, eraikinaren arira hirigintza ikuspegia, udalari dagokiona eta bestetik gastronomia open ekosistem proiektuaren edukia zehaztea. Hirigintza ikuspegitik oso prozesu konplexua da, behar diren onarpen guztiak lortzea. Herritarren artean arrabotsa sortu du afera honek. Manteuz Moria Berdeguna kenduko diotela salatu dute eta gaineratu espazio publikoa udalak enpresa pribatu baten esku utzi duela doainik. Azarratuta nagoela zeharo, baina, ez dakiz lortuko dugun zerbait. Beharrezkoa, netzako ez da beharrezkoa. Baduguetan goian da, hainbestetuki izate dute badudela hori egiteko. Toki inguru badukagu, horrelakoa, hemen hiri beharruan eta kantzera dute. Nos da un poco pena. Pienso que igual habría otro sitio más adecuado para poder poner ese espacio del Basculinari. El poco espacio que hay que mantenerlo. Herritarren kezken aurrean Baskulinariko zuzendariak argitu nahi izan digu eztabaida hori ez dagokiola berari. Ez dela gurea eztabaida hori udal mailako prozesu bat izan da, gurea edukia da. Eta kritikak aintzat hartuta eraikin berriarekin berdeguna mantenduko dela azalduna izan du. Eraikin berde bat da, goiko sapaiak suposatuko du hiriarentzat eta auzoarentzat parke bat. Mantenduko dira momentu honetan egiten diren jarduerak bertan, aisialdirako, txakurra pasiatzeko, edozein gauzetarako gaur egun egiten dira posible izango da egiten. Gauzak horrela udalak dagoeneko lizentzia onartuta, obrak azaro aldera aste aurre ikusten dute. 18 bat hilabete izango dira, ondorioz bastakit, 2025ko apirilean edo bukatuko dira obrak eta hasiko gera lanean eraikin berrean. Herri bezala egin behar da eztabaida. Herri bezala egin behar da eztabaida. Gero toki bakoitzean egongo dira ezaugarri propioa, baina herri osoa eta Euskal Herri osoa kontuan hartuta egin behar den eztabaida batetaz hitz egiten ari gara. Herri proiektu bat akordatu behar da. Herri proiektu bat. Estatus politikoaren inguruan, herri proiektu bat. Euskal Herria nazio gisa errespetatzen duten guztiei. Guztien artean erabaki behar dugu. Nazio auzia eztabaidan egongo den honetan, zein den guztion artean erabakitzen dugun bidea, eta zein den guztion artean planteatzen dugun proposamena, eta zein den guztion artean herri honi eskaintzen diogun proposamen politikoa. Agenda plurinazionala erdi gunean egon behar dela. Xabier Alkuaz, Tafaiako alkatea, izanen da Nafarroko udal eta kontzejuen federazioko lehendakari berria. Tafaiako alkateak 750 boto jaso ditu. Tuterako tokerok 453 eta Barainaingo alkateak 40. Alkuazek PSN-ko udalen botoi esker lortu du kargua, eta horrek PSN-ek aldaketa nabarmena ekarri duela erran nahi du. Beti argudiatu duelako EH Bilduk ez zuela gaitasunik ardura postu jakin batzuk betetzeko. Gainera, hautagaitza independiente askoren eta geroa bairen babesa jaso du. Esaten dutela Mekaneres dela bidegarria eta produktiboa, eta argi daukagu ez dela horrela. Etekinak eduki ditugu pasan urtean adibidez, 6.000 euro etekin. Estelantisek beste aldetik 16.000 milioi etekinak editu ditu. Eta orduan
ez dugu hortik arrazoirik ikusten Mekanerresa erratzeko. Zitalkeria da, nahiago dute irabazi eta hori da kontua. Horregaitik, buelta eman behar dugu arazo honeri eta hor gaude borrokan. Eta gure herrialdean industria sarea suntzitu eta sarratu eta horretan dabiltza. Laudioko kaleak elkartasunez bete ziren ostiralean Glavista enpresako langileek beraien lanpostuen defentsan egindako mobilizazioekin. Manifestazioa hasi baino lehen, asteazkenean abiatutako itxialdiari amaiera eman zioten 25 langilek. Glavistako 240 langile kaleratzea arriskuan daudela salatu dute. Enpresaren arduradunek enplegu erregularizazioko espedientea aurrera eramateko prozesua martxan jarri baitute. Langileek Guardian enpresa lantegiaren jabe ohia hartzen dute erroduntzat. Aktibitatea mantendu dezakeen eskaintzari ezetz esan diola salatuz. Eusko Jaurlaritzaren inplikazioa eskatu dute ere. Elkartasun keinu ugari jaso dituzte Glavistako langileek egun hauetan eta mobilizazioekin jarraituko dutela iragarri dute. Gasteizko Michelin faktorian egiten ari den erreferendumaren lehenengo txandetan 1524 bozka jaso dira. Langileek lantegien arteko batzordean jarraitu edo bertatik ateratzea erabaki behar dute. Erreferenduma ostiralean hasi eta astelehen gauean bukatuko da. Emaitzak astearte goizaldean ezagutuko dira. ELA, LAB, ESK eta CGT sindikatuek lantegien arteko batzordetik ateratzearen alde agertu dira. Lan baldintzak hobeto defendatzeko aukera egongo dela argudiatuz. LABek beti defendatu du lan egiten dugun lekuan negoziatzea, orduan horregatik, ze guk ez dugu nahi Valladoliden edo Arandan negoziatzea, baizik eta Gasteizen, ze hemen lan egiten dugu, hemen erabakiko dugu. Hombre, momentu honetan ja hitzarmena sinatuta dago, orduan hor ez dugu aurrera pausurik edukiko, baina hurrengo hitzarmenerako hemen negoziatzea oso ona da, eta hemen maila edukitzea oso positiboa da, hemen erabakitzeko. Urria eta abendua bitartean 2000 gurpiltona ekoizteari utziko dio lantokiak. Zuzendaritzak eskariaren beherakada eta taldearen konfiantza faltagatik hartu zuen erabakia. Izan ere, hitzarmenaren kontra egindako mobilizazioen ondorioz, taldeak Gasteizko langileengan konfiantza galdu duela esan du zuzendaritzak. Sindikatuek erreferendumaren testu inguruan langileengan presioa egiteko iragarritako erabakia zela salatu zuten, eta lantegien arteko batzordetik ateratzearen alde bozkatzera deitu zuten. KLKT Alegaiaren industria planta berria inauguratu dute Irunen, Gipuzkoan. Azpiegitura horrek eskualdean KLKT Alegaiaren instalazioak berritza dakar, 4.500 metro karratuko industria planta berri batekin. Gaur egun desgaitasuna duten 60 pertsonak egiten dute lan produkzio zentro horretan. Eta azpiegitura berri hori aukera bada eskualde horretan desgaitasuna duten eta baztertuta geratzeko arriskuan dauden pertsonen gizarteratzea eta laneratzea zabaltzeko. Gaur eguneko ekoizpen planta horrek hainbat industria proiektu garatzen ditu sarbide sistemen, elikadurarako makineriaren eta osasunaren sektoreetan. Eta datozen hilabeteetan jarduera berriak industrializatuko dira energiaren sektorean zentro horretan enplegu aukerak zabaltzeko. Azpimarratu behar da KLKT Alegaia irabazi asmorik gabeko lan sozietatea dela, eta Gipuzkoan desgaitasuna duten eta baztertuta geratzeko arriskuan dauden pertsonentzako enplegua sortze eta mantentza du helburu. Gaur egun desgaitasuna duten 1000 pertsona baino gehiago enplegatzen ditu zuzenan Gipuzkoako eskualde guztietako 12 industria plantetan. Langileen eren batek baino gehiagok zailtasun bereziak dituzte. Gainera gizarteratzeko eta laneratzeko ibilbide oso hartzen du barnean, orientaziotik hasi eta enplegu lagundurako programetaraino. Gipuzkoako 23 gazte lehen sektorean hasiko dira lanean. Horretarako Gipuzkoako Foru Aldundiak €1.000.000 bideratuko ditu, 40 urte zazpiko nekazariek enpresa berriak sor ditzaten. Ustiapen bat martxan jartzen duten gazteei. Martxan jarri, zerotik hasita edo aurretik hasitako ustiapen bati jarraipena emateko. 20 gazte lehendik abian ziren ustiategin kargu egingo dira, eta 3 berriz ustiategi berriak zabalduko dituzte. Programa honen helburua da belaunaldi aldaketa sustatzea eta garapena dibertsifikazioa enplegu eta enpresa berrien sorkuntza bultzatzea.
Gipuzkoa ezin da ulertu lehen sektorerik gabe, eta Eider Mendoza diputatu nagusiak nabarmendu du lehen sektorea egituratzaren eta indartzaren aldeko apustu egiten jarraituko duela Aldundiak. Asko gustatzen zaigula produktu onak jatea, bertakoak direnak, asko gustatzen zaigula gure parajetaz gozatzea, baina horren atzean sekulako lana dago. Dano gozatu dezagun, eta donek eduki ditzagun produktu on batzuk elikatzeko eta osasuntsu bizitzeko, ezinbestekoa dugu gazte hauek laguntzea. Horretarako sortu da Gaztenek programa. Oriala Iturraran parketxean egin den ekitaldian elkartu dira programan parte hartu dutenak aitortu eta aldi berean eskartzeko. Gazteen eta lehen sektoreko eragileen ekarpenak, gogoetak eta proposamenak jaso dira bertan. Milaka lagunek euskeraren ofizialtasuna eskatu zuten etxarrin ospatu zen Nafarroa oinezen. Andra Mari ikastolak izan zuen Nafarroko ikastolen festa erraldoia antolatzeko ardura. Guraso, irakasle, ikasle eta laguntzaileen lanari esker egun biribila izan zen. Beroa ere protagonista, baina ibilbidean zehar paratutako txorrotak zein iturriak eta umentzako jarritako urjokoek freskatu zituzten bisitariak. Musika ezker eskuin, 3 guneetan barrena, trikitixa eta euskal musika ere protagonista. Txarangak, ikastolen ikasleen erronkak, jatekoak eta edatekoak, besta giroa aparta euskararen ofizialtasuna eskatzeko. Andra Mari ikastolak Zangozako ikastolari luzatu dio lekukoa eta beraz 2024ko udazkenean euskara ofiziala ez den zonaldean iraganen da. Bernaola zikloak bere 20. edizioa aurkeztu du. Musika garaikidearen nazioarteko zikloa Araban egongo da urriaren 14tik otsailaren 3 arte. Guztira 13 kontzertu eskainiko ditu. Gehienak Gasteizen izango dira 2 izanezik, Araian eta Bilbon egingo direnak. Bernaola zikloaren 20. edizioak Alfonso García de la Torre konpositore, irakasle eta kultura kudeatzailea omenduko du. Ensemble sinkro taldeak García de la Torrek sortutako musika hartuko du ardatz 3 kontzertu eskaintzeko. Por supuesto va a haber mucha música de Alfonso, en concreto pues 6 obras y también otras 5 obras de 5 compositores que han querido sumarse a este homenaje y han escrito música para la ocasión. Kontzertuak urriaren 14an, larunbatean hasiko dira Jesus Guridi Kontserbatorioan. Azkeneko kontzertua Akusma taldearena izango da, otsailaren 3an. Bien bitartean, Anthony Pateras pianista, Katarina Gros violontxelista, edota Maria Eskaroni eta Zurine Benavente dantzariak pasako dira zikloaren agertokietatik. ¡Mari! ¡Violador! ¡Deja a las tías en paz! Nik mugikorrik inoiz ez, tolestu daitekenik. Inoiz ez, smartphone berririk berritzeatik soilik. Orain, Euskaltelen bezero izateagatik estrenatu Samsung 5G tolesgarri hau. Eta gero estrenatu mugikorra 2 urtean behin. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Ongi etorri hemen saiora, gaurkoan gabe berriz, Ainara eta biok, ni miren, bakizute amatasun eta hitz egiteko goz, baina amatasunak edo amatasunak pluralean, beti esatu duen bezala, baina ez amatasuna ere bada amatasunaren parte, ez? Azkenean gauza bat ez delako besterik gabe. Zergatik zara ama? Galdera gutxitan entzuten da gure jendartean, aldiz noizko edo zergatik ez zara, akaso gehiago entzuten da, gaur egun oraindik. Hasteko esango dut,
nik betidanik eta usteot oso gaztetik, oso garbi eukidotela, ez dutela ama izan nahi. Ez nau sekula erakarri, ez dut sekula desi hori sentitu, nahi hori sentitu, eta aldi beren ere, nik usteot oso konstiente izan naizela, edo beti defendatu dutela, ama izatek behar dula benetako nahi bat. Gaina esan nahi nun, gehien bat pilotaz itzengo etela, bai emakumezkoena eta bai gizonezkoena ere. Emakumezkoenetatik hasiko naiz, Irati Zabala da Lizartzakoa, eta hiruak txapelketako finalean sartu da, bikoteka jokatzen dute, eta orduan Leire Garairekin batera finalelako txartela lortu du, Irati Zabala Lizartzakoa atzelaria da, eta bestea aurrelaria. Eta finalerdian jokatu zuten Olatzarri Zabalaga eta Itxaso Erasun, eta 22 eta 17 hartu zuten mendean. Igandean jokatuko dute Bilboko Bizkaia frontoian, finala 12 izango da, eta justu jokatuko dute Amai Aldai eta Arrate Bergararen aurka, haiek finalerdietan, ez daukat apuntatuta, hasi ez dakit zer egin zuten beste bikotaren aurka, baina Amai Aldai eta Arrate Bergararen aurka jokatuko dute. Amai Aldai da aurrelari oso da demakoa, eta ikusten da, aurrez behintzat, haiek izango direla favorito nagusiak, baina ikusiko da, Irati Zabalak lehen txapela lortu dezake, bere profesionalen mailan behintzat, uste dut bigarren finala dela berea, Iratirena, Zabalarena, eta txapela lortzen badu, behintzat, lehenengoa izango da. Eta bestalde mutietan, eskualdean aurrez aipatu nuen, 4 pilotari ditugula, eta 4ak egon direla, Lauterdiko ligaskan, altuna aurretik zegoen, meritu propioak egin zituelako, eta Artola, Jakak eta Peñak kanporaketak jokatu behar izan dituzten asteburu honetan, ikusteko ligaskan parte hartuko zuten edo ez, eta 3 irabazi egin zuten. Artola izan zen pixkat larrien ibili zena, estu irabazi baitzion Agirreri, 22 eta 21, eta bestalde Jakak eta Peñak errazago edo behintzat markagailuan alde handiago atera ziren aurkiei, Jako 22 eta 3 irabazi zion Larrazabali, eta Peñak 22 eta 15. Beraz, ligaskako pilotako Lauterdian 8 pilotari egongo dira, eta 2 multzotan daude banatuta, eta 8 pilotari horietatik aipatu 4 direla Tolosaldeakoak, beraz, uste dut erdia izatea eskualde batekoa bada nabarmentzekoa, eta hori dagokionez. Eta gero, proposamena joango da pixka bat hortikan, baina goendikan ez den nahi aurreratu. Eta gero, Donostian izan zen atzo Hiru Hondartza krosa, eta bertan, esan Joseba Olaetxea Tolosarrak bigarren egin zuela, 10 kilometroko lasterketa bat zen, eta 31 minutu eta 36 segundoko denbora egin zuen, eta lehena 18 segundu azkarrago iritsi zen. Eta nesketan ere, beste Tolosar bat dugu, baina lehen 10 elkatuen artean izan zela Lorea Berasategik, 10garren egin zuen nahi justu, eta 43 minutu eta 4 segundoko denboran. Bikain zurina, ez dakit, Saraz, una izaten duzu astelenero pixkat kirol zaletu, ez? Saiatzen naiz, baina... Agian galetu beharko diegu hauei aste honetan egiteko kirol planen bat proposatzen diguten, ez? Zaila daukazu, abisatzen du. Ez dakit, Paula. Esan behar dut, Sarararekin lehen hobitzen gindu dela, eta esan didala ez duela kiroldik egiten. Ez hobitzen ez arratsaldean. Larun batean joan nintzen, hori kirola egita da, larun batean joan nintzen lagun kuadrilla batekin, beriainera, eta kuadrilla batekin joan nintzen, baina nirekin beste batekin jo zuen, ze ezin nuen, denak joan ziren erritmo batera, ez nekiela posible zela ritmo horretan igotzea,
Eta ni mareatuta dena egin nintzen, ez nien inori esan, baina orain esaten dut. Eta oraindikan agujetekin abil, beraz, zaila daukazu, Bestakit, Paola, agian mendi planen bat ezten kirol proposamen bat egiten badiguzu, hobe. Bai, horrela izanen da. Bertze behin ikusteko proposamen bat izanen da neria. Pensatuko dut nozbait ere Sara konbentzitzeko planen bat polita edo, pensatuko dut, etorriko da. Momentuz ikusteko izanen da. Aipatu nun orain dela aste batzuk Euskal Herriko emakumeen aizkolari txapelketako finalean beratar bat izanen genuela eta hori, eta ailetu da eguna, urriaren 15 igande honetan Euskal Herriko emakumeen aizkolari txapelketako finala ospatuko da Elgoibarren, batzutzat igual urrutxi xamar geldituko da Elgoibar, baina, pentsatzen dut, finala telebistan emanen dutela, orduan, edo espero dut, ez dakit seguro, ez dut ziurtatuko horrela, baina espero dut baietz. Eta, tartean hori da, berako Nerea Sorondo, eta Iturengo Maika Aristegi lehiatuko dira final honetan. Finalean egoteko txartela Hernanin lortu zuten, iraila erdialdean, eta beraz, ailegatu da, finalaren eguna. Sorondo eta Aristegirekin batera, Nerea Arruti Urnietarra, Oiana Fernandez de Barren Arabarra, Malen Barrenetxe Hernaniarra, eta Ane Zapirain Astigarragarra lehiatuko dira. Eta, aipatu behar hemen ere, Xanta Sousa Lesakarra kanporaketa horretan 7. gelditu zela, eta beraz, etzula finalerako txartelik irabazi, baina ala ere ikusi zuen bezala, Bortzirietako eta Malerrekako ordezkaritza izanen dugu Elgoibarren, eta, hori gora aipatzekoa, eta espero dut, telebistan ikusteko, sofan, goxo, ez dakitze ordutan den, hori ez dut begiratu, bino, betire ezagit aperitiborekin edo igual berendurekin, bazkariarekin. Sofan ikusteko, erraixa, ez? Bai, nahiko plan erraixa, gustatzen zait. Ez du esfortzu handirik eskatzen. Hori da, ez. Ezagit zure kasuan berdin izanen den, ikusteko planen bat ala egiteko. Ditut bi apuntatuta eta oain Sarak esan duela, berari luzatuko dio bigarren proposamena, baina lehenengo ikusi behar dugunarekin, eta da, hain justu, altunak eta artolak elkarren aurka jokatuko dutela, eta amezketan izango dela ostiralean. Altuna amezketakoa da, eta artola alegikoa, beraz, esan dezakegu bientzako betiko frontoian amezketan jokatuko dutela, eta oso polita izango dela, erkalden ondoan dauden bi herri eta bi pilotari frontoi horretan ikustea, ez? Eta izango da larun batean, ostiralean, larunari frontoian, amezketan, eta jaialdi hasiko da, 9 eta 4 denean, eta hor, behaien aurretik partida bat egongo da, orduan ondoren izango da. Eta jada sarrera guztia salgai daude, beraz, salgai daude, bukatu dira, salgai daude, salgai egon dira, eta ja bukatu dira. Eta, bintzat, EITB-en ikusteko aukera izango da, beraz, hori ikustekoa. Eta gero, Sarak egitekoa edo egiteko den bat, neukan apuntatu da, eta, asteburu honetan, ostegunean jaieguna da, batzuk zubia dute, orduan, aprotxatuko pixkat asteburu bezala, osteguna hartuko dugu. Eta ostegunean da, Tolosako krosa. Dia 8 kilometro, herri krosa da, lasai ateratzeko lagunekin. 8 kilometro lasai? Bai, pixkanaka poliki ateratzeko lagunekin, eta hori da 11etan, orduan hori Sararentzat. Ez zara animatzen, Sara? Uste dut ez. 8 kilometro ez ditut egin nire bizitza guztian. Altzara joan ikustera, eta normalki ikusten duzunean beti sartzen zaizu gogoa aterraten duzu. Ben, gaurren gortean aterako naiz. Bai, pasatzen zaizu hori? Bai, baina gero inoz ez da gertatzen. Nik ez dut ez da sentitzen gogo hori. Ederki bi plan ezberdin zurine, gian bitako batera animatuko gara, ez, Sara? Bai, nik uste dut pilota partiduak ikustea asko gustatzen zait. Bai, pena sarrerak agortuta daudela. Baina esan duzu EITB-en ikusiko dugula. Bai, EITB-en. Ez da plantxarra urtziral iluna barbaterako. Bai. Eta ez egite bikote denbora joaten ari zaigu, eraz, azken galdera bat egin dizugu labur. Gaurko gaia zebrabidean zaindu edo zaintzea edo zaintza da.
Eta ez dakit kirolean zaintza modu ezberdinetan ulertu daiteke, aritu ginen behin lesio ez, lesioak zaintzea eta berriz ere kiroletara itzultzea. Paola, zuk ere noiz baita aipatu izan duzu, osasun mentalaren gaia kirolean, bakoitzaren zaintza, kirolarien zaintza, eta noski adibidez, elikadura. Gai kurioso iruditzen zaiz, kirolariek ez, beti dugu alako irudi bat kirolariek elikadura izugarri zaintzen dutela, dieta estriktuak dituztela. Horri buruz galdetu nahiko nizuek, zuek kirol aditu gisa, ea ezagutzen duzuen kirolariren baten dieta nolakoa den, edo baduzuen ala zaintzaz edo eta kirolaz berririk izan duzuen inoiz, ez? Ez dakit norbaiten dietaren berri, ze kirol espezifikotan zaintzen den elikadura modu zehatzean, nola ikusten duzue afera, zekit Paola? Bai, nik orain dela urte bat edo Unai eta Iker Ramiano pilotariekin egon nintzen onta solasin, elkarrezketa egin nien, eta orduan hasi berria ziren nutrizionista batekin, nutrizionistare, Iker tainta da, bera pilotari hoia, eta galdetu genien horren ingurun, ez? Azken aldian bertze elikaduraren parte hori ez, zati hori zaintzen hasia ziren, eta zer ikusten zuten hor, edo aldaketarik ikusten zuten, eta bai, egia da, kirol guztitan gaur egun, dagoeneko elikadura zaintzeko ez, bide bat da, orain arte, seguraski kirola unitzetan igual lorreri ez zitzaion sobera begitzen, baina gaur egun nik uste zagola kirolik ez, hori alde batera uzten duenik. Eta adibidez, beraiek kontatu ziguten, hori, beraiek pilotariak izan da, gazteak dira, noski bino, orain arte, ez ziotela sobera begiratu elikadurari ez, beti indarraren bila joaten zirela entrenamenduetan, eta indarra edukitzeko, beti erranazietela jan behartzela, jan, eta unitz, eta denetik ez, eta ez zioten sobera begitu, inoiz ez zuten gaizki jan, edo, ez osasuntxu, jan, baina bai orain dela urte pare batetik edo, Ikertaintarekin lanean hasi ziren, eta beraiek, berak ez dakit horrelako pauta batzuk edo eman zizkieten. Egia da beraiek erraten zutela dietarik ez zutela egiten ez zutela deus bazter batean uzten, denetik jaten zutela, baina bai orain dela, hori 2 urtetik ona, bai kasu gehiago egiten ari ziotela, noiz jan, eguneko zer momentutan, zer momentu bakoitzin ez, erraten zuten, gozaldu, ze ordutan. Kontun hartuta, ze ordutan entrenatuko dut. Entrenatu aintzinetik, ordu erdi lehenago. Janen dut, hau indarra edukitzeko edo, ez? Partidu bat baldin badut, kontun hartu digestio egin barra dudala, eta digestio egiteko ere zer. Ze behar dut, zer egiten dit on, ez? Nere gorputzean, eta zerrek ez. Eta, geroztik horrela jaten ari zirela, ez bereziki dieta bat egiten edo ezagutzen ditugun dieta horiek, ez, restriktiboak edo, baizik eta denetik jaten, baina hori, orduka, kontuan hartuta, indarra, azukrea, ez, gorputzean, nola egiten zun lan, eta geroztik, nabaritua zutela, aldaketa, ez, indartsuak zeudela, hori kontrolatuta, beraien lana ere entrenamenduetan egiten zuten lan fisikoa, askoz ez gehiago indartzen zutela. Eta, bai, egia da, kasu egin behar zaio, eta gero lanean nabaritzen da, noski. Ezakit, zurinezuk aipatzen zen, futbolean aritzen zinela, nik beti aditu dut topikoa makarroi plater bat jan behar dela kirolegin baino lehen. Zueko itura zenuten elikadura zeintzeko? Hombre, nire maian egia esan zaindua bakoitzak zaintzen zuen berea, ez? Azkenean, esango, orokor bezala, pauta orokorra bezala, ez ziguten ezer esaten egia esan. Guk ere bagenekien, zaintze baginen, eta zerra zaintzea, zure pixuan egotea, saiatzea, letxua, tomatea, barazkia jatea, fruta asko, eta gero egia da partida baino lehen garrantzitsua zela, karbohidratoa jatea, pasta, arroza o dena dela, eta gero ere, igual partida baino 2 ordu, 2 ordu eta erdi, 3 ordurenago
jatea, digestioa ondo egiteko. Baina, bueno, egia da gero azkenen partida eta gero afariren bat zegoen, eta horria denetari sartzen zen. Ezagitzuek ezagunik duzuen sokatiran aritzen denik. Bai, baten bat. Nik ere baditut, eta sokatira beti iruditu zait kirol bat elikadura izugarri zaintzen dutena, badute pixu jakin bat, ez? Kompetizio bakoitzean, eta gogoratzen dut banituela ezagunak, agian lehiaketa eguna baino 2 egun lehenago, tomatea bakarrik jan zezaketena, ez entxaladan, tomatea utxik edo olako... Sagar bat egun guztien zehar. Sagar bat egun, hori da, urik ez egun guztian, hori beti iruditu zain nahiko... Eta horrere, zaindu behar da elikadura, baina, puntu bat arte ere. Ez batzutan nire, ez sokatira zari zinela, beldurra ematen zian pensatzen. Honek ere, zakitze ondorio kartzen alditun, ez? Mentalki ere agitzongi egon behar zara, hori kontrolatzeko eta jakiteko ez pasatzeko, ez? Ez obsesionatzeko pisu horrekin, eta zakit, beti pixkota arriskutsua iduitu zait. Ez dut kasurik izautzen, hola deus larririk pasatu zaionik, edo, pixkot, zakit, ez, iparra galdudunik horrekin, bino beti iruditu zait pixkot arriskutsua sokatiran kontua. Zegero, behin pisatuta hasten dire jan, indarra edukitzeko, noski indarra behar duzu, tiratzeko, ez? Eta, hor bada puntu bat pixkot, bai. Ez dakit badagoen. Arpaitu zuela pixua kontrolatzearena, adibidez, arraunean ere, claro, bereziki patroiak, epaiek ala eskatzen dietenean estropada gina horretik pixatu egin behar dute, eta beti pixu baten barruan, edo, imaginatu, 50 kilo pixatu behar dute, edo bai, eta gutxiago pixatzen badute, pixua jartzen diete, minimoa 50 kilo delako, baina gehiago ere bada, agian batzuetan, exigitzen zaio, pixua jaiztea pixka bat, pixu gutxiago emateko traineroan, ez? Eta patroiaz gain ere, arraunlariek ere, azkenean ematen du ontzia ondo mardu ez, ezin du asko balantzatu, eta horretan ere, arraunlari bakoitza zelekutuan jartzen den, eta bakoitza zer pixu duen oso neortuta dago, eta horretan ere oso finibiltzen dira arraunlariak, eta, eta nutrizioa ere oso ondo asko lantzen dute, eta horre ere, arriskua ere badu, hori, esan duzuenagatik. Bai. Bikote, arituko ginak luze, Sara eta biok bagenituen pentsatu zaintzaren inguruan bertzain bertze galdera kirolaren hueltan. Baina ez diguzten ordulariak izan ere mentxutzi beharko dugu gaurko tertulia. Mi esker, Zurin eta Paola bertze astele matez gurekin izategatik, ziur urrengoan Sara erabat motibatuko duzuela, ez dut dudarik, animatzen plan batekin. Mi esker, bikote. Aste hona izan. Berdin, eskerrik asko. Aste hona izan. Aio.
Eta hurbil ditugu arratsaldeko 6ak 10 minutu bertzirik etzaizkigu gelditzen, beraz, Euskal Herriko agenda hartu eta hitzorduak errepasatzeko tenorea heldu zaigu, eta horretarako prest dugu gure ohiko laguntzailea Arantxa Idieder, arratsaldeon. Txaldeonek ine. Ongi? Bai, baduatazu. Ongi, astelena, baina ongi. Ez dakit, Arantxa, astelena agian Euskal Herriko agendan ez da inbertzen abaritzen, hitzordu ugari ditugu. Adibidez, Bilbo Kafe Antzokian kontzertu bat gaur, Kaliforniatik datorren Nebula taldearekin, erran bezala, Bilbon Kafe Antzokian gaur ilunabarriko 8 hasita. Hori bera, eta Bilbon ere, bestelako giro batean, Jon Mentxakatorre, ahozko ondarez urbilpena, hitzaldia izango da beraz, ondare imaterialaren kontserbazio materiala hitzaldi zikloaren baitan, Bizkaiko Foru liburutegian duzue hitzordua 2. solairuko hitzaldiaretoan 7:00. Eta animazio bat, kasu hontan Biltxoko elkartean Baionan izanen dena, lehengoko kantuen inguruko saioa, Pantxix Bidartekin da hitzordua, eta arratsaleko 7:00 erran bezala Baionan, Biltxoko elkartean. Eta bihar, urriaren 10 asteartea Baionan geldituz, Toto deitu antzezlana ere aurkeztuko dute Baionan, Ika teatroaren eskutik hori, Luna Negra Kafe Antzokian, 8:00, Maik eta Joseluk Toto txakortxoaren zaintza partekatzen dute, Toto galdu da, Joselurekin zegoenean, eta orain Maik ezin du irudikatu ere bizitza beragabe, maitasunik gabe, Maik eta Joseluk modu latzean eztabaidatzen dute, hitzordua beraz bihar Luna Negran 8:00. Eta bertze antzezlan bat biharko, batetik bestera du izena honek, benetan be konpainiaren eskutik heldu da, eta Iruñean izanen da, Nafarroako antzerki eskolan bihar arratsaleko 7:00. Borbor batean dago ezegunea, udaberriko migrazioa hemen da, iparrerantz doazen lehengo bidaiariak heltzen hasi dira indar berritzeko premiaz, prismatikoetatik adi begiratzen baduzue, laster bereizialko dituzue horietako hainbat. Gehienek alabearrez ekin diote bidaiari hueltatzeko aukerarik izango duten ere jakin gabe. Zer oztopo aurkituko dituzte bidean, erantzuteko, erran bezala bihar Nafarroko antzerki eskolan batetik bestera antzezlana. Tura ikuspegi feministatik, Hernaniko liburutegian izanen da hitzaldia arratsaldeko 7:00 eta Oiane Amantegiren Bakaio Hueso liburuaren gaineko solasaldia izanen da, bertzeak bertze, hizlaria Alaine Agirre idazlea izanen delarik, beraz, literaturaz bertzeak bertze aritzeko aukera. Eta alaxe Arantxa, nahiko, gaurkoz nahiko. Hori bera. Bihar gehiago. Bihar arteekin. Bihar arte Arantxa, ongi segi.
maitasun aizeari. Orduan deitzen diogu maitasun aizeari, eta are jartzen gaitu firi-firi dantzari. Maiteño bihotzeko, mundura ez ginen jaio, gu triste bizitzeko. Baizik kristura guztiak, kantuz poz bihurtzeko. Dantza dezagun bat dantza, maiteño bihotzeko. Sara, urbilitu garratxaleko 6ak, 3 minutu bertzerik ez zaizkigu gelditzen, 2 orain, beraz, agurtu beharrean gaude ez? Bai, bihar arte esango diegu entzulei, baita zuri ere ekine. Hori da. Bihar aste artea, bihar okerrago. Bihar hobea, Sara, zaindu zure burua. Zaindu entzule, txintxe bili. Bai, zaindu, bihar arte. Ongi etorri hemen saiora, gaurkoan berriz, paginara eta biok, nimiren, bakizute amatasun eta hitz egiteko goz, baina amatasunak edo amatasunak pluralean, beti esatu duen bezala, baina ez amatasuna ere bada amatasunaren parte, ez? Azkenean gauza bat ez delako besterik gabe. Zergatik zara ama? Galdera gutxitan entzuten da gure jendartean, aldiz noizko edo zergatik ez zara, akaso gehiago entzuten da, gaur egun oraindik arte. Hasteko esango dut, nik betidanik eta usteot oso gaztetik, oso garbi eukidotela, ez dutela ama izan nahi. Ez nau sekula erakarri, ez dut sekula desi hori sentitu, nahi hori sentitu, eta aldi beren ere, nik usteot oso konstiente izan naizela, edo beti defendatu dutela, ama izatek behar dula benetako nahi bat. يستهدفوك بشوي في دير البلح. طلع
aldatzeko. Sistema aldatuz, dena aldatzeko. Azarako eta marrean, inorreta ongo lanean. Jarritzagun bizitzak erdigunean. Grebara bai, grebara, milaka izango gara. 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 Bilboko hainbat kale eta auzotan hala nola Deustun, Santu, Txuntxurdinagan, Indautxun edo Basurtun zuhaitzak mozten ari dira, kaleak berritu eta hirigintza plana gauzatuz. Udalak Twitter sare sozialean duen kontu ofizialaren bidez adierazi zuenez, Agirre lehendakariaren etorbidean zuhaizti aldatzen ari dira kalea berritzeko lanak aprobetxatuz. Udalaren arabera egoera txarrean zeuden, sustraiak batez ere, bera segurtasun arrazoi bat izan da. 128 zumarren erdiak moztu dituzte dagoeneko. Hala ere ekologistek zalantzan jarri dute kale horretan dauden zuhaitz guztiek gaixo jarri izana. Inguruko bizilagunak kexu dira eta Marta Olazabal beze iruko ikertzaileak ekintza klimatikoan eta hiri egokitzapenean adituak ere adierazi du zuhaitza funtsezkoak direla hirietan. Gaineratu du horren evidentzia zientifikoa izugarria dela eta orain zuhaitz berriak landatuko balira ere hamarkadak beharko dituztela ekosistema zerbitzu berberak emateko. Herritarrek diote euren osasuna jokoan dagoela. Horren aurrean mobilizazioak egiten aritu dira zuhaitz mozketak salatzeko. Stop Tala Deustu elkarteak hilabeteak daramatza etorpide garrantzitsu honen eraberritzak egarritako zuhaitz mozketa salatzen. Orain gainera udazkenan gauden arren uda dirudi, izugarrizko beroa egiten ari da Bilbon. Badaintzat hartu behar da zuhaitze funtsezko zeregina betetzen dutela alderdi giltzarriak arautzeko eta hiriak espazio bizigarriago bihurtzeko. Karbono dioxida xurgatu eta oxigenoa kanporatzen dute. Itzalguneak eskaintzen dituzte, partikula kutxakor txikiak iragazten dituzte eta horre guztiak udako temperaturak 2 eta 8 gradu hartan arintzen laguntzen du. Bestalde zarataren aurkako esi naturala sortzen ditu eta hegaztientzako babesleku ere badira zuhaitz horiek, hiriko biodibertsitatea areagotzen laguntzen dutenak. Eustat Estatistika Institutuak jakinarazi du 3 lurraldeetako EHUko ikasleen datuak. 2021-2022 ikasturteari dagokionez, 70.503 matrikula egin ziren, aurreko ikasturtean baino 0,8 gehiago. EAEn 4 unibertsitate daude guztira, Euskal Unibertsitate Publikoa, Deustuko Unibertsitatea, Mondragon Unibertsitatea eta Gasteizen ireki berri duten Euneiz. 4 unibertsitate horietatik soilik EHU da publikoa. Eustaten arabera 10 ikasletik 7 izena eman dute publikoan. Parekidetasunari dagokionez ikasleen 154 emakumezkoak dira. Hori bai, aldea dago ikasketen arabera. Esate baterako osasungintzan, gizarte zerbitzuetan edota hezkuntzan 170 emakumeak dira. Itzaz, automoziozko edota industria ingeniaritzan berriz emakumezkoak ez dira ikasleen 110 ere heltzen. Asteazken honetan turismoaren nazioarteko eguna ospatu dute batzuek, baina horrekiko paralelo turismoaren kolapsoaren eguna ospatu dute beste zenbaitek. Kasurako Donostiako bizilagunekin plataforma dugu. Honek uste du gizartea lehenbailen desazkunde turistikoratz bideratzea premiazkoa dela, ikuspegi ekologiko, ekonomiko, kultural eta sozialetik etorkizunarekiko arduratsuak izateko. Kolapso turistikoaren eguna baliatu dute turistifikazioaren aurkako urria iragartzeko. Izan ere urriaren 5etik aurrera Donostian munduko turismo erakundaren turismo gastronomikoaren mundu foroa egingo da. Ostera urriaren 23tik aurrera turismo munduko erakunde publiko eta pribatuak bilduko dira Tour Espainia komentzian Donostian. Horiek ala bizilagunekin plataformak adierazi du Donostian egingo dituzten 2 biltzarrei erantzuna hilabete osoan zehar emango diela. Eta lehenengo data zehaztu dute dagoeneko. Urriaren 22an alderdi ederretik irtengo den manifestazioa egingo dute turistifikazioa salatzeko. Plataformak nabarmendu izan du hiriaren turistifikazioak ekarri duela gero eta donostiar gehiagori ukatzea Donostian bizitzea.
Turismoak handi batean zerikusia du etxebizitza faltarekin. Bada testuinguru horretan, etxebizitza faltaren auzia izpide dute Bilbon eta Donostian, osoko bilkuretan eztabaida izango diren ekimenak tarteko. Etxebizitza faltari aurre egiteko neurrien inguruan aritu dira. Donostian etxebizitza hutsak dituztenei ondasun higiezinen gaineko zerga igotza onartuko du udaleko osoko bilkurak, ez ustekorik izan ezean. Horren bidez 150ko hazkundea ezarriko da tasan, 2024ko urtarriletik aurrera. Hori bai salbuespenak izango dira, pentsio eta pisu turistikoekin, ikaslei alokatze zaizkien pisuekin eta zaharren egoitzetan dauden pertsonen etxeekin. Bizkaiko hiriburuan Bilbon berriz hiribildua tentsionatutako gune izendatzeko eskatuko dute osoko bilkuran, estatuko etxebizitza legeak emandako aukera baliatuta. Euskal Herriko mugimendu feministak martxoaren 8an paratu zuen lehendabiziko mugarria eta zaintza greba iragarri zuen. Dagoeneko plazaratu dute data eta azaroaren 30ean izanen da. Bizitzak erdigunera ekarriko dituen zaintza eskubide kolektiboa irmoki aldarrikatuko du datorren greba honek. Pandemia garaian aktibatu zen denon bizitzak erdigunean izeneko prozesua, zaintzaren auzia erdigunean kokatzeko eta gaia herriz-herri jorratzeko. Gisa horretan euskal zaintza sistema publiko eta komunitarioa ezaugarritzen hasteko. Lanketa prozesutik abiatuta orain, zaintza eskubide unibertsala dela exigitu du Euskal Herriko mugimendu feministak, eta aldarri hori ardatz hartuz greba feminista orokor baterako deia egin du. Mugimenduaren erranetan, sistema publiko eta komunitario bat plantan ezarri behar da, zaintza sistema aldatzea, den aldatzea izanen delako. Gogora dezagun lehendabiziko greba feministak karrikak hartu zituela 2018an. Urte horretan emakumeek zaintzan, konsumoan, hezkuntzan eta lan arloan egin zuten planto. Orduztik zaintzaren afera paratu dute borrokaren erdigunean eta hori izanen da, hain zuzen ere, azaroaren 30ean grebaren baitan eginen duten aldarria. Estatu Espainiarrari eta bere inguru guztiari, estamentu guztiei, deia egiten diogu beraien bortxaren, biolentziaren ondorioz eragindako biktima guztien aitortza egiteko. Euskal jendarteak aspalditik itxaroten ari den pausoa litzateke. Jarraitu nahi dugu aldarrikatzen, biktima izaera ez duten guzti horiek estamentu guztien, administrazioko eta estatuko estamentu guztien aitortza merezi dutela, Josianek eta Josik aitortza hori merezi dute, eta ondoan izango gaituzue burruka horretan. Benetan eskerrak, eta bezarkada bana horretzi. Badirudi Donostialdean piztutako krisia baretzera doala. Esiko profesionalek adierazi dute euren egoera bideratzen hasia egon daitekeela. 2 aste luze badira erietxeko zerbitzu buruak ospitale atarian protesta egiten hasi zirela, Osakidetzak 2 lankide kargua betu ondoren. Bingen Zupiriak testuinguru horretan adierazi du ez dela Donostialdeko arazoa soilik. Hau da, Euskal Osasun Sistema osoari eragiten dion kontu bat, Osakidetza osoari dagokiona eta beraz, Osakidetzak bere osotasunean aztertu eta erantzuna eman behar dion kontu bat. Azken aldian Gipuzkoako hiriburuan Osakidetzako kudeaketa bertikalegia dela salatzeko protestak egiten ikusi ditugu, baina orain 2 egunez ez gaur eta ez bihar bilkurak etengo dituzte. Ikusi dutelako Osakidetzaren baitan badagoela hitz egiteko borondatea eta dagoeneko lehen hartu emana ere izan dute. Telefono deia izan dute Rosa Perez Osakidetzako zuzendari nagusiak eta Adolfo López de Munain neurologia buruak. Beraz, protestaren lehen ideiak eta lehen eskariak entzun ditu Rosa Perezek telefonoz bestalde, baina mahai gainean utzi diote bilera baterako deia eta bisita baterako ere bai. Donostiako ospitalera bertara joan dadila eskatu diote hala egoera bere begiekin ikusi eta profesionalekin batzarra egiteko.
Hori alabaikorra gertua neurologo burua uste du aste honetan ez bada, datorren astean bertan joan litezkela erietxera Rosa Perez Osakidetzako zuzendari nagusia bera edo beste goi kargu batzuk. Afera honen erdian Zupiria Jaurlaritzako bozeramailea gaineratu du osasun sailak helburutzat duela datozein urtei begira Osakidetzak izan beharko lukenaren inguruko gogoeta bat egitea. Gogoeta estrategiko bat egitea eta hor finkatzea zeintzuk diren Osakidetzak eskainiko dituen zerbitzuak, nun eta nola eskainiko dituen eta zain inbertsio egin beharko diren horri erantzuteko. Bien bitartean esandakoa, ostiralera bitartean bertan behera utzi dituzte protesta bilkura guztiak, hitz egiteko eta negoziatzeko borondatea dutela erakusteko. Gipuzkoako Foru Aldundia zainketa ereduaren trantsizio murgilduta dago. Horren adibidetzat dugu Santa Ana Zarauzko zaharren egoitza, zainketa eredu berrira egokitzeko bigarren fasa osatu baitu. Zaintza berrien eredu hau honen trena hartu behar da eta Zarauzko udalak horrego nahi du. Santa Ana Fundazioko zuzendariak aldaketa garrantzitsua izan dela bermatu du, urte luzez eskatu dutena eskaini zaie. Eta usten dut alkarrekin gauza ona lortuko deula Zarauzko zarrantzat. Pertsonalizazio berrikuntza eta komunitatearekiko konexio maila handiago bateratz bideratu nahi dituzte Gipuzkoako zahar egoitzak. Personalizatuagoa, benetan inpaktua eukiko duela egoiliarrengan, aldi berean komunitatearekin lotura eukiko duena eta berrikuntza bertan jasotzen duena. Gipuzkoa osoan gauzatzen ari da egoitza ereduaren trantsizioa. Zarauzko Santa Ana egoitzaz gain beste 19 egoitza daude prozesu betean, eta duela gutxitik eredu berberarekin adinekoen 2 egoitza berri daude. 2 egoitza berri martxan jarri direla hain justu eredu honetan oinarrituta. Zaintza eredu berria finkatzen ari dira Gipuzkoan, eta jauzi handia eman dute egoitzek. Jauzia zer da? Etxean egongo balira bezala zainduta egotea. Legegintzaldi honetarako zaintza eredu berrirako trantsizioa gauzatzea eta lurraldeko gizarte babeseko zentro guztietara zabaltzea da Aldundiaren erabateko lehentasuna. 2 eta 3, venga Maite, hortxe. Urnietara etorri gera gaurkoan, Agijupen taldearekin, jubilatu eta pentsioduna dira danak, eta orduan, beraien bideo honetan gure babesa eskaini nahi genien. Egiten duten apostua alde batetik bizitza osasuntsu eta aldi berean ere pozik bizitzeko apostua guretzako oso garrantzitsua da eta bideo honetan elkarrekin egon nahi genduen. Eta horretaz haratago beste kontu bat ere azpimarratu nahi duena. Ibilbideak egiten dira eta askotan kostaldean egiten dira eta gaurkoan Urnietan da datorren urtean Arrasaten guretzat ere gure lurraldea ondo ezagutzeko aukera bat bada eta beraz puntu bat gehiago beraientzat. Ondo pasa izatera eguna eta gu beraiekin partetxo bat egingo dugu gaurkoan. Donostiako tokiko gobernu batzarrak onartu du Basculinary Center Fundazioari ematea obra handiko lizentzia Gastronomy Open Ecosystem eraikina eraikitzeko hementxe bertan Manteo Zemoria berdegune honetan. Horrek esan nahi du egun edo eta aste gutxi barru obrekin hasiko direla. Goek duen helburua da hiri barruti bat bultzatzea, helburu duen espazio fisiko bat osatuz, eta bertan besteak beste gradu ondoko geldak, produktu eta zerbitzu berriak garatzeko laborategi eta tailerrak, coworking eremua eta erakusketa eremua eta ekitaldiak egitea izango ditzateke. Helburua esango nuke berrikuntza bultzatzea dela. Eta nola hori, zientzia eta ikerketaren bitartez, berrikuntza, produktu berriak, zerbitzu berriak garatuz, ekintzaileekin lan eginez, ekintzaileei lagunduz, eta baita ere gradu ondoko hezkuntza garatu nahi dugu, master berriz, aurre ikusten dugu 7 master berri bultzatzea, gai desberdinetan, osasun arloan, jasangarritasunean, zentzumenen inguruan, digitalizazioaren inguruan, orduan, jarduera nahiko zabala da, helburua ekosistema bat sortzea da berrikuntza bultzatzeko. 2020an hasi ziren proiektu hau lantzen eta 2 ardatz zituzten aurretik, eraikinaren arira hirigintza ikuspegia, udalari dagokiona eta bestetik Gastronomy Open Ecosystem proiektuaren edukia zehaztea. Hirigintza ikuspegitik oso prozesu konplexua da, behar diren onarpen guztiak
lortzea. Herritarren artean arrabotsa sortu du afera honek. Manteu Zemoria Berdeguna kenduko diotela salatu dute, eta gaineratu espazio publikoa udalak enpresa pribatu baten esku utzi duela doainik. Azarratuta nagoela zeharo, baina, ez dakiz lortuko dugun zerbait. Beharrezkoa, nezako ez da beharrezkoa. Badagoetan goian, da hainbestetoki izaten dute badaudela hori egiteko. Osea, toki lau inguru badaukagu, horrelakoa, hemen hiri beharruan eta kantzera dute. Nos da un poco pena. Pienso que igual habría otro sitio más adecuado para poder poner ese espacio del Basculinari. El poco espacio que hay que mantenerlo. Herritarren kezken aurrean Baskulinariko zuzendariak argitu nahi izan digu eztabaida hori ez dagokiola berari. Ez dela gurea eztabaida hori udal mailako prozesu bat izan da, gurea edukia da. Eta kritikak aintzat hartuta eraikin berriarekin berdeguna mantenduko dela azaldu nahi izan du. Eraikin berde bat da, goiko sapaiak suposatuko du hiriarentzat eta auzoarentzat parke bat. Mantenduko dira momentu honetan egiten diren jarduerak bertan, aisialdirako, txakurra pasiatzeko, edozein gauzetarako gaur egun egiten dira posible izango da egiten. Gauzak horrela udalak dagoeneko lizentzia onartuta, obrak azaro aldera aste aurre ikusten dute. 18 bat hilabete izango dira, ondorioz, bastakit, 2025ko apirilean edo bukatuko dira obrak eta hasiko gera lanean eraikin berrean. Herri bezala egin behar da eztabaida. Herri bezala egin behar da eztabaida. Gero toki bakoitzean egongo dira ezaugarri propioak, baina herri osoa eta Euskal Herri osoa kontuan hartuta egin behar den eztabaida batetaz hitz egiten ari gara. Herri proiektu bat akordatu behar da. Herri proiektu bat. Estatus politikoaren inguruan, herri proiektu bat. Euskal Herria nazio gisa errespetatzen duten guztiei. Guztien artean erabaki behar dugu. Nazio auzia eztabaidan egongo den honetan, zein den guztion artean erabakitzen dugun bidea, eta zein den guztion artean planteatzen dugun proposamena, eta zein den guztion artean herri honi eskaintzen diogun proposamen politikoa. Agenda plurinazionala erdi gunean egon behar dela. Xabier Alkuaz, Tafaiako alkatea, izanen da Nafarroko udal eta kontzejuen federazioko lehendakari berria. Tafaiako alkateak 750 boto jaso ditu. Tuterako tokerok 453 eta Barainaingo alkateak 40. Alkuazek PSN-eko udalen botoi esker lortu du kargua, eta horrek PSN-ek aldaketa nabarmena ekarri duela erran nahi du. Beti argudiatu duelako EH Bilduk ez zuela gaitasunik ardura postu jakin batzuk betetzeko. Gainera, hautagaitza independiente askoren eta geroa bairen babesa jaso du. Esaten dutela Mekaneres dela bidegarria eta produktiboa, eta argi daukagu ez dela horrela. Etekinak eduki ditugu pasan urtean adibidez, 6.000 euro etekin. Estelantisek beste aldetik 16.700 milioi etekinak editu ditu. Eta orduan ez dugu hortik arrazoirik ikusten Mekaneres aldatzeko. Zitalkeria da, nahiago dute irabazi eta hori da kontua. Horregaitik, buelta eman behar dugu arazo honeri eta hor gaude borrokan. Eta gure herrialdean industria sarea suntzitu eta zarratu eta horretan dabiltza. Laudioko kaleak elkartasunez bete ziren ostiralean Glavista enpresako langileek beraien lanpostuen defentsan egindako mobilizazioekin. Manifestazioa hasi baino lehen, asteazkenean abiatutako itxialdiari amaiera eman zioten 25 langilek.
Glabistako 240 langile kaleratze arriskuan daudela salatu dute. Enpresaren arduradunek enplegu erregularizazioko espedientea aurrera eramateko prozesua martxan jarri baitute. Langileek Guardian enpresa lantegiaren jabe ohia hartzen dute erruduntzat, aktibitatea mantendu dezakeen eskaintzari ezetz esan diola salatuz. Eusko Jaurlaritzaren inplikazioa eskatu dute ere. Elkartasun keinu ugari jaso dituzte Glabistako langileek egun hauetan eta mobilizazioekin jarraituko dutela iragarri dute. Gasteizko Michelin faktorian egiten ari den erreferendumaren lehenengo txandetan 1554 bozka jaso dira. Langileek lantegien arteko batzordean jarraitu edo bertatik ateratzea erabaki behar dute. Erreferenduma ostiralean hasi eta astelehen gauean bukatuko da. Emaitzak astearte goizaldean ezagutuko dira. ELA, LAB, ESK eta CGT sindikatuek lantegien arteko batzordetik ateratzearen alde agertu dira. Lan baldintzak hobeto defendatzeko aukera egongo dela argudiatuz. Labek beti defendatu du lan egiten dugun lekuan negoziatzea. Orduan horregatik, ze guk ez dugu nahi Valladoliden edo Arandan negoziatzea, baizik eta Gasteizen, ze hemen lan egiten dugu, hemen erabakiko dugu. Hombre, momentu honetan ja hitzarmena sinatuta dago, orduan horrez dugu aurrera pausurik edukiko, baina hurrengo hitzarmenerako hemen negoziatzea oso ona da, eta hemen maila edukitzea oso positiboa da, hemen erabakitzeko. Urria eta abendua bitartean 2000 gurpiltona ekoizteari utziko dio lantokiak. Zuzendaritzak eskariaren beherakada eta taldearen konfiantza faltagatik hartu zuen erabakia. Izan ere, hitzarmenaren kontra egindako mobilizazioen ondorioz, taldeak Gasteizko langileengan konfiantza galdu duela esan du zuzendaritzak. Sindikatuek erreferendumaren testuinguruan langileengan presioa egiteko iragarritako erabakia zela salatu zuten, eta lantegien arteko batzordetik ateratzearen alde bozkatzera deitu zuten. KLKT Aligaiaren industria planta berria inauguratu dute Irunen, Gipuzkoan. Azpiegitura horrek eskualdean KLKT Aligaiaren instalazioak berritza dakar, 4.500 metro karratuko industria planta berri batekin. Gaur egun desgaitasuna duten 60 pertsonak egiten dute lan produkzio zentro horretan. Eta azpiegitura berri hori aukera bada eskualde horretan desgaitasuna duten eta baztertuta geratzeko arriskuan dauden pertsonen gizarteratzea eta laneratzea zabaltzeko. Gaur eguneko ekoizpen planta horrek hainbat industria proiektu garatzen ditu sarbide sistemen, elikadurarako makineriaren eta osasunaren sektoreetan. Eta datozen hilabeteetan jarduera berriak industrializatuko dira energiaren sektorean zentro horretan enplegu aukerak zabaltzeko. Azpimarratu behar da KLKT Aligaia irabazi asmorik gabeko lan sozietatea dela, eta Gipuzkoan desgaitasuna duten eta baztertuta geratzeko arriskuan dauden pertsonentzako enplegua sortze eta mantentza du helburu. Gaur egun desgaitasuna duten 1000 pertsona baino gehiago enplegatzen ditu zuzenan Gipuzkoako eskualde guztietako 12 industria plantetan. Langileen eren batek baino gehiagok zailtasun bereziak dituzte. Gainera gizarteratzeko eta laneratzeko ibilbide oso hartzen du barnean, orientaziotik hasi eta enplegu lagundurako programetaraino. Gipuzkoako 23 gazte lehen sektorean hasiko dira lanean. Horretarako Gipuzkoako Foru Aldundiak €1.000.000 bideratuko ditu, 40 urtez azpiko nekazariek enpresa berriak sor ditzaten. Ustiapen bat martxan jartzen duten gazteei. Martxan jarri, zerotik hasita edo aurretik hasitako ustiapen bati jarraipena emateko. 20 gazte lehendik abian ziren ustiategin kargu egingo dira, eta 3 berriz ustiategi berriak zabalduko dituzte. Programa honen helburua da belaunaldi aldaketa sustatzea eta garapena dibertsifikazioa enplegu eta enpresa berrien sorkuntza bultzatzea. Gipuzkoa ezin da ulertu lehen sektorerik gabe, eta Eider Mendoza diputatu nagusiak nabarmendu du lehen sektorea egituratzearen eta indartzaren aldeko apustua egiten jarraituko duela Aldundiak. Asko gustatzen zaigula produktu onak jatea bertakoak direnak, asko gustatzen zaigula gure parajetaz gozatzea, baina horren atzean sekulako lana dago. Dano gozatu dezagun, eta donek eduki ditzagun produktu on batzuk elikatzeko eta osasuntsu bizitzeko ezinbestekoa dugu gazte hauek laguntzea. Horretarako sortu da Gaztenek programa. Oriala Iturraran parketxean egin den ekitaldian elkartu dira programan part hartu dutenak aitortu eta aldi berean eskartzeko. Gazteen eta lehen sektoreko eragileen ekarpenak, gogoetak eta proposamenak jaso dira bertan.
Milaka lagunek euskeraren ofizialtasuna eskatu zuten etxarrin ospatu zen Nafarroa oinezen. Andramari ikastolak izan zuen Nafarroko ikastolen festa erraldoia antolatzeko ardura. Guraso, irakasle, ikasle eta laguntzaileen lanari esker egun biribila izan zen. Beroa ere protagonista, baina ibilbidean zehar paratutako txorrotak zein iturriak eta umentzako jarritako urjokoek freskatu zituzten bisitariak. Musika ezker eskuin, 3 guneetan barrena, trikitixa eta euskal musika ere protagonista. Txarangak, ikastolen ikasleen erronkak, jatekoak eta edatekoak, besta giroa aparta euskararen ofizialtasuna eskatzeko. Andramari ikastolak Zangozako ikastolari luzatu dio lekukoa eta beraz 2024ko udazkenean euskara ofiziala ez den zonaldean iraganen da. Bernaola zikloak bere 20. edizioa aurkeztu du. Musika garaikidearen nazioarteko zikloa Araban egongo da urriaren 14tik otsailaren 3 arte. Guztira 13 kontzertu eskainiko ditu. Gehienak Gasteizen izango dira 2 izanezik, Araian eta Bilbon egingo direnak. Bernaola zikloaren 20. edizioak Alfonso García de la Torre konpositore, irakasle eta kultura kudeatzailea omenduko du. Ensemble sinkro taldeak García de la Torrek sortutako musika hartuko du ardatz 3 kontzertu eskaintzeko. Por supuesto va a haber mucha música de Alfonso, en concreto pues 6 obras y también otras 5 obras de 5 compositores que han querido sumarse a este homenaje y han escrito música para la ocasión. Kontzertuak urriaren 14an, larunbatean hasiko dira Jesus Guridi Kontserbatorioan. Azkeneko kontzertua Akusma taldearena izango da, otsailaren 3an. Bien bitartean, Anthony Pateras pianista, Katarina Gros violontxelista edota Maria Eskaroni eta Zurine Benavente dantzariak pasako dira zikloaren agertokietatik. ¡Juan Mari! ¡Violador! ¡Deja a las tías en paz!